Sorlan zerbitzu osoko publizitate agentzia bada, Euskal Herri mailan lan egiten dauena, eta komunikazio estrategiak alde batetik eta beste alde batetik publizitate kanpainak egiten ditu. Aurten lehenengoz, Mondragon Unibertsitateak ikus-entzunezko ikasketak modu dualean egiteari ekin dio, eta iruditzen zaigu oso modu interesgarria dela Julen Iglesiasen moduko langileak ezagutzeko eta Julenen moduko ikasleak formatzeko, ezta. Azkenean, Julenekin ikasten ari gara gu, gaur egun ze tendentzia dauden, nola landu irudiak, argazkiak, animazioak, eta konturatzen gara biok ari garela ikasten etorkizuna hobeto lantzeko. Dualea sartzeko nengoen momentu baten ez nekiena pixka bat zer egin ez nire etorkizunarekin, ez nire orainarekin. Eta ikusi dut, ez dudala hain temati izan behar, neu kamera hartu nahi dut eta grabatu nahi dut, edo soinugilea izan nahi dut. Osea, badaudela beste posibilitate batzuk oso interesgarriak direnak. Orain arte, azarotik, animazioak egiten ibili naiz, baina urte hasierarekin pixka bat gehiago sartu naute komunikazio digitaleko taldean, batez ere sareetako atalean, orain ari naiz adibidez sareetako edukiak sortzen, kudeatzen eta planifikatzen. Komunikazio digitalean sartzea izan da kriston aurkikuntza, batez ere zabaldu dizkidalako komunikazioari buruz nituen estereotipoak pilo bat, eta nik uste lan honek lagundu diala jakiteko zertan ibili naiteken gero lanean, eta gutxienez zabaldu dizkit lan egiteko aukerak, eta neuk gustoko daukadan gauzen barruan badauzela lehenik pentsatuta ez neukan aukera batzuk oso interesgarriak direnak.